egin duzuna oso larria da. Oso larria. Eta ondorioak izango ditu. Sentitzen dut. Bai, oso justu nabil ama. Oraindik ez dute repertorioa bukatu eta prentsaurrekoa prestatu behar dut. Eta abizbatza? Uste dut argi dagoela ez duela parte hartuko. Baina Galaxi, ez baldin bagara Mabi ezin izango dugu lehiaketan parte hartu? Izar eta Karla gabe 10 gara. 10 bagara deskalifikatuta gaude, deskalifikatuta bagaude. Akabo basakabi. Mila esker nik ustera etortzegatik. Ez dakizu zenbat sentitzen dudan zure falta. Badakit zer den playbacka. Baina nola pentsatu dezakezu 16 urte dituzula sinestuko dutela? Bere ez albistonak dira. Nire kasua berri ikusi dute, eta etxera itzuliko naiz. Parisko Le Cheval Blanc jatetxean praktikak egiteko aukeratu naute? Zer? Le Cheval Blancen lan egingo duzu? Badakigu zu izan zarela. Zara nekatzen dela itorratzen? Togak txikitu dituzu. Sakabitxi egingo dutela uste duzu. Hala dirudi. Iruditzen zait, nire lagunak abandonatuta uzten ari naizela eta pasakabi arriskuan jartzen. Dena kontrolpean dago benetan. Ojo, norbaite karabana bat eskatu du? Jarrai dezala! Jarrai dezala! Gure alaiak! Gure alaiak! Uste dut. Zorabiatzen ari naizela. Ospitalera eraman behar dugu. Zuen ustez, hile eginda. Haizea, pasatu gabe. Maitana, dena galduko dugu.